Arratsaldeon guztioi, eta mila esker gurekin izateagatik, gaur udalbatzar hontara 2021ko martxoaren 25ean. Buenas tardes a todas, a todos y bienvenidas y bienvenidos al pleno que vamos a celebrar esta tarde, 25 de marzo de 2021. Bueno, ikusten duzute, Mari Jose Izagirre falta dela, gaixo do eta Imanolen alde utzi du botoa, Bueno, gehatu zeate, urtarrileko akta ez dela boskatuko ez. Pendiente itxiko deuz, iri grabazioa ez egoen ondo eta arduen gauza batzu falta dira. Baina, otsaileko boskatuko deu? Bale, otsaileko 25eko aktaren onarpena. Interbentziorik ez balego, jarriko duguke akta boskatzera, aldekoak. Bale, bigarren puntua, 2019ko kontu orokorraren onarpena. Bai, kasu hontan 2021ko urtarrilaren 21ean Ogasun batzordetik pasa zen gaia. Decíamos que el 22 de enero del 2021 pasó por la Comisión de Hacienda este punto. Gero jendaurrean egon da eta 2021ko martxoaren 16ean aldeko txostena jasosun baita ere Ogasun batzordeetan. Eta horrexegatik jarriko genuke gaia boskatzera eta izango litzateke onestea 2019ko ekitaldiko urteko kontu orokorra. Decía que las cuentas generales del 2019 han estado ya expuestas al público. Tenemos también un informe favorable de la Comisión de Economía y Hacienda del 16 de marzo del 2021 y hoy se someten a la aprobación de las cuentas generales del ejercicio 2019. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia boskatzera, aldekoak. Gaia aho batez onartua geratzen da. Hirugarren puntua, aurreko urteetako fakturen onarpena. Bai, kasu hontan baita ere, otsaileko udalbatzarran egin zen bezala, proposatzen da kredituak judizioz kanpo aitortzeko espediente egokia izapedetzeari ekitea aurreko ekitaldiako gastuak, aurtengo aurrekontura egotzu daitezen. Hori guztia, txostenaren eranskinan azaltzen den zerrenda arabera, guztira 126.573,54 eurokoa izango litzateke. Como ya se hizo en el pleno de febrero, se procede a la instrucción del oportuno expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos para la imputación al presupuesto corriente de los gastos llevados a cabo en ejercicios anteriores, todo ello con arreglo a la relación que se anexa en el informe que todos tienen, por un total de 126.573,54 euros. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia boskatzera, aldekoak. Gaia aho batez onartua geratzen da. Laugarren puntua, musika eskolako tasen aldaketa. Bueno, arratsaldeon guztiei, bakarrikan, esango dut, aurten ere gora ikusita COVID-a dalata, eta aho batez adostu zen hezkuntza eta kultur batzordean ez iotzea. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia boskatzera, aldekoak. Gaia aho batez onartua geratzen da. Bosgarren puntua, Galaurdi haurreskolako tasen aldaketa. Bai, hemen musika eskola bezala, aho batez onartu zala batzordean, hezkuntza eta kultura batzordean, eta onartu zen mantentzea, ez iotzea. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia boskatzera, aldekoak.
Gaia aho batez onartua geratzen da. 6. puntua, kiroldegiko tasen aldaketa. Arratsaldeon. Bueno, como ya sabréis, el Club de Jubilado Berchin organizaba hasta el año pasado la actividad de pilates para mayores. Entonces, ya que el club no podía seguir organizando dicha actividad, al igual que se hizo con la gimnasia para mayores, pues se hizo una solicitud a través de servicios sociales al Departamento de Actividad Física y Deportes para ver la posibilidad de absorber también la actividad de pilates. Entonces, por todo esto, proponemos al Pleno pues, poner en marcha el curso de pilates para mayores, para personas de Andoain, y aprobar la tasa de 80 € por curso. Interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera, aldekoak? Gaia aho batez onartua geratzen da. 7. puntua, interes berezikoak eta udal onurakoak izendatzea Ondarreta ikastetxeko obrak. Bai, kasu hontan sukaldea eta jantokia eraberritzea izango litzateke proposatzen dana. Correspondería a la reforma de la cocina y comedor del Colegio Ondarreta. Orduan ez dakit interbentziorik aldagoen, interbentziorik ez balego, jarriko genuke gaia bozkatzera, aldekoak? Gaia aho batez onartua geratzen da. 8. puntua, 2021ko martxoaren 9 EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioa. Bai, atxaldeon. Andoaingo oinarrizko lanbide heziketa zentroa indartzeko neurriak hartzeari buruz. Oinarrizko lanbide heziketa zenbait zentro egun oraindik udalen kudeaketaren esku daude. Horien artean gurea Andoaingoa. Ikastetxe hauek hezkuntza saileko lanbide hezkuntzako sailburuordetzaren menpekoak izan arren, udalek kudeatzen dituzte eginkizunen eskuordetza baten bidez. Momentu honetan, hurrengo 5 urteetan zerbitzu honen kudeaketa arautzen duen dekretua lantzen ari da saila udalerriekin batera. Hori horrela, momentu egokia da oinarrizko lanbide heziketaren oinarriak sendotzeko. Oinarrizko lanbide heziketak ikaslearen garapen pertsonal eta profesionala izan behar ditu helburu. Horrela ezinbestean integrazio soziala lortzea, ikaste prozesua berreskuratzea eta lan munduan sartzeko bitartekoak eskaini behar dizkie ikasleei. Hala ere, aipatu helburu hauek lortzeko udalek bitarteko ekonomikoak izatea beharrezkoa da. Finean, bitarteko hauei esker eskaini ahalko dituzte kalitatezko hezkuntza prozesuak. Guzti hau oinarri Andoain udalak hezkuntza sailari eskatzen dio. 1. Udalen bidez kudeatzen den oinarrizko lanbide heziketa indartzeko konpromisoa har dezala. 2. Indartze hori gauzatzeko udalei egiten zaien ekarpen ekonomikoa handitzeko konpromisoa har dezala, kalitatezko zerbitzua helburu. 3. Gizarteratzean laguntzeko lanpostua finantziatzeko konpromisoa har dezala. 4. Inbertsioak egiteko finantziazio lerro berri bat sortzeko konpromisoa har dezala. 5. Udalen esku dauden oinarrizko lanbide heziketan lan egiten duten profesionalek erakunde publikoko langile izaki, hau lan esperientzia, lanbide heziketako zentro publikoetako berdin izatea garapen profesionalean lagungarri izan dadin konpromisoa har dezala. Eta 6. Udalak mozio honen berri Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari eta hezkuntza batzordeko kidei emango die. Andoaingo udalak oinarrizko lanbide eta heziketa zentroaren arira aurkezten dugun mozioa Eusko Jaurlaritzari zuzendua. Andoaingo udalak hezkuntza sailari eskatzen dio, konpromisoa har dezala udalaren bidez kudeatzen den oinarrizko lanbide eta heziketa bultzatzeko, haiekin lankidetzan eta koordinatuta. Hala eskatzen duten kolektiboei erantzuna emateko, behar diren baliabideen beharrak aztertuz, eskatutako kalitate mailekin gauzatu ahal izateko. Bigarren kasuan esplikatzeko izango litzateke EAJ alderdiak eta alderdi sozialistak aurkeztutako mozio alternatiba, eta orain irekiko genuke debateko momentua. Decía que es la segunda moción, sería la presentada por los partidos de PNV y el Partido Socialista, y sería una moción alternativa a la ya presentada por EH Bildu. Y ahora ya pasaríamos al debate.
Bai, bueno, gure aldetik eta espero dut gehiegi luzatzeko asmori gabe ere. Egu, bueno, ez dakit penatuta, baina bai behintzat nahiko sorpresaz jaso dugu gaur goizean aurkeztu udal gobernuko taldeek aurkeztu dute mozio alternatiboa. Uste dugu, eta begibistakoa da, mozio alternatiboan ez dela ezer eskatzen. Hau da, planteatzen da metodo bat, egin dadila Hezkuntza Sailaren eta udalerrien arteko elkarrizketa bat oinarrizko lanbide heziketako dekretu berri adosteko. Hori gaur-gaurkoz ja egiten ari da, esan nahi dut badagola batzuk antolatu da, eta hori egiten ari da. Eta ez du bestelako konpromisorik hartzen, ez? Eta mozio hauek, EH Bildu, bai Andoainen eta baita ere oinarrizko lanbide heziketako zentroa dauden beste herrietan, eskualdean Usurbilen bertan, Erranin bertan, aurkeztearen logika bada, negoziazio prozesu honetan, norabaiteko eskaera komun batzuk mai gaineratzea, zen azkenean zentro hauek behar handiak dituzte, ez? Hau historikoki datorren gai bada, garapen bat izan duena, tailer okupazionaletik hasi eta oinarrizko lanbide heziketan bihurtzeraino, baina niretzat eguna da, betire bultzada berri horiekin behar dire, eta negoziazio honetan egia da Jaurlaritzaren aldetikan ari direla konpromiso batzuk hartzen, baina beste batzuk hartzeko nahiko indar ez dagoela. Oraindik edo ez da hala adierazi. Bai iradokitzen dira dekretuen redakzioan agian integrazioko langilea sartzeko aukera egon daiteke da, baina ez da konpromiso zehatzik hartzen. Eta gure ustez, bazan momentua, handengo udalak ere posizionamendu bat egitea eta exigentzi bat egitea. Eta orduan azkenean gaur hemen onartuko dena da, Hezkuntza Saila jarraitu dezala bere dekretua lantzen, eta handengo udalak onartuko du Hezkuntza Sailak ondo deritzona ez. Eta gu alde horretatik hori atxeka bez ikusten dugu, askotan esan dugu, faltan eta hori egia da. Bai variantearen kontuarekin, bai ostalaritzaen kontuarekin, ez hemen beti, tradizio municipalistaz eta harro egon garen areto honetan, falta motatzen dugu indar horrekin Andoaingo udaleko zerbitzuak eta egiturak, edo azpiegiturak, nahiko indarrarekin defendatuko dituen alderdiak eta gobernuak egotea, ez? Eta aldiz kontra niretzat eguna da, daukagula azkenean, gainontzeko erakunde nagusietan, bai diputazioan edo Jaurlaritzan, agintean dauden horientzat erosoak izango diren udal taldeak ditugu, ez? Eta nik uste dut Andoaingo udalak defendatu behar duela, siglen gainetik bere zerbitzuak, eta uste dute gaur onartuko den mozioan, gehiengo osoarekin noski, oso ondo, baina ez du konpromisorik hartzen, eta orduan, ikusiko dugu, zer onartzen den dekretu horretan azkenean, negoziazioak zer ematen duen, herrietatik zer egiten den, oposizioak ere parlamentuan zer lortu dezaken, baina behintzat Andoaingo udalak aukera galduko du eskaera bateratu eta irmo bat egiteko, ez? Bueno, saiatuko naiz, zinegotzi alduna Mari Jose da, baina, beak emandako ideiak nola batia adierazten, eta gobernu taldearen izenan pixkat arrazoitzen zergaitikan aurkeztu dugun. Nik hasi nahiko nuke esaten, gobernu taldea hau osatzen dugun bi alderdiok, erabat exigentzi maila hori eta sortasun maila hori bera eukiko dugula lanbide heziketa oinarrizko hau Andoainen dagokienean defendatzeko, sustatzeko edo bultzatzeko. Baina, ipatu behar da, nik uste, mozio erregistratu zenuten momentuan bertan, zinegotzi aldunak, uste, azaldu zizuen bezala, mozioan eskatzen diran gauza asko dagoeneko dekretu testu hortan txertatuta daude. Gauza egiteko asko, literalki txertatuta daude. Honen bestez, guk aipatzen geuna, jakin dezagun jokua edo kanpo jokua zein dan. Hortik aurrera, udaletxeak zuzenan parte hartzen ari dira dekretu honen redakzioan. Osea, ezin liteke esan ez geranik parte hartzen ari, baizik eta gure ekarpenak momentuz ekarpenak egiten ari dira, ekarpen horiek aztertzen ari dira, eta egitako asko eta asko sartzen ari dira. Honen bestez, mozioaren hildoa edo zentzua izan zitekeen askoz ere positiboagoa ematen du ez digan hasten garela, eta ez lan bat eginda dago,
Horregatik, egiten dugun testu honek aldarrikatzen du gehiago, egiten ari garen lan horretan sakontzeko, jarraitzeko, eta nolabait exigenteak izaten jarraitzeko, baina bide horretan, hasita dagoen bide batetan. Ez nator bat zuletak esaten duen ekarpen horrekin ezingo dugula aportazioarekin, ez, udalak kasu honetan ari gara aportatzen. De hecho, gaina, dekretu tekstua ere badaukazute eta ikusiko zenuten, nola haietako hemengo eskaera asko sartuta dauden. Honen bestez bai azaldu, gobernu talde honek ez duela Bilduren mozioaren kontra egiten kontragatik baizik eta dagoeneko indarrean o martxan dagoen lan bati jarraipen amateko aldarrikapen bat egiten duelako, eta por cierto ekartzen dugun tekstua baita ere azpimarratu nahiko nuke adostasun testu bat dela. Eusko Legebiltzarrak ere aho batez onartutako testu bat da, ez EAJak eta PSek bakarrikan, baizik eta EH Bilduk, eta zen nahi dut, ekarri nahi izan dugun testu hori izan du da, nolabait kontsentsu testu bat. Horixe bakarrikan azpimarratzea. Sí, arratsaldeon. Bueno, por comentar desde el Grupo Municipal Socialista, bueno, consideramos imprescindible el refuerzo y la defensa de la formación profesional básica como un instrumento para el desarrollo personal y la inserción laboral de aquellas personas que optan por orientar sus estudios hacia esta modalidad. Por ello consideramos que es también fundamental pues, la coordinación y la cooperación tanto por parte del Departamento de Educación del Gobierno vasco con los ayuntamientos. Y indicar que, bueno, cierto es que podríamos coincidir en algunos de los puntos que recoge la moción que ha presentado esta tarde H. Bildu, pero creemos que tenemos que dejar margen al Gobierno vasco para que analice y siga profundizando en esas medidas a tomar, si deben ser esas u otras las medidas a adoptar con el objetivo de reforzar la formación profesional básica. Bueno, desde nuestro grupo Elkarrekin Podemos vamos a apoyar la moción de Bildu porque compartimos las peticiones que hace. Pensamos que es verdad que hay que reforzar la formación profesional básica, es verdad que es un camino a la reinserción y yo creo que es verdad también que se podían dar más recursos. Nosotros, en el tema de la educación, a lo mejor es porque Elkarrekin Podemos lleva una política yeye, pero sí que pensamos que hay que agotar todos los recursos una formación es básica en una persona. Hay que reforzar estos recursos y vemos que son insuficientes. Hemos visto que las peticiones de H. Bildu no son nada descabelladas, o sea, no están pidiendo ninguna cosa que pensamos que no pueda llegar. En cuanto a la moción alternativa, sí que vemos, por supuesto, cómo no vamos a compartir, todos la vamos a compartir, lo que pone, ¿no? Pero la vemos insuficiente. Y luego, bueno, es una moción que se ha metido hoy a última hora, que tampoco ha dado mucho tiempo de situarse, ¿no? Desde nuestro grupo pensamos que podía haberse metido un poco antes y que, en nuestra opinión, es bastante incompleta. Yo ya me voy acostumbrando a que aquí se hacen mociones alternativas que las podemos hacer cualquiera. O sea que, no sé, en mi opinión, son mociones alternativas de bien queda. O sea, unos compromisos que no exigen nada, no dicen nada, instan. Luego yo he instado, desde nuestro grupo hemos instado a cosas que dicen, es que instar es un brindis al sol, pero aquí veo que se hace mucho, unos sí, otros no. Y nosotros, desde luego, vamos a apoyar la moción de Bildu porque es que no piden, o sea, es que no solicitan a este pleno nada descabellado. O sea, una dotación a los ayuntamientos para un refuerzo de la formación profesional básica, que solicitemos unos recursos, unas herramientas y ahora mismo, en este momento que se está haciendo el decreto que lo va a regular, pues es que además, si están incluidas muchas de las propuestas de la moción en lo que se está aportando desde los ayuntamientos, todavía veo más incoherente el que no se pueda apoyar esa moción. No sé cómo decir, si estáis presentando propuestas que están en esta moción, la moción no se puede aprobar
pero esas propuestas sí se han llevado, entonces son buenas cuando se llevan para negociar, pero no son buenas para aprobarlas aquí, eso no me queda claro. Luego, hombre, pues a lo mejor, pues no sé hasta qué punto se ha podido negociar o no el que esto a lo mejor no, pero otra cosa sí y tal, pero desde luego a nosotros lo que no nos parece es la moción alternativa, una moción completa, o sea, yo sinceramente... O sea, instar toda esa instancia y toda esa cosa, me parece que está un poco cojo el tema. O sea, que lo habéis dejado así un poco por cumplir y ya está, es la opinión nuestra. O sea... Laburrean, benetan. Azkenean, dekretu baten eztabaida prozesua dinamiko izatazin, konplexu ere bada, artikuloen redakzioak ere ez duelako gehiegi laguntzen ere hori behar bezala emateko. Bueno, ni edo gure udaltaldetikan jarraitzen eiganagatik badago zirriborro hori, bai guri Mari Joseka izatakoa eta gero ondoren gu beste bidetatikan horren garapena jasotakoa eta mugimendua daude. Bai, egia da gauza batzuk, ez daki jasotzen dien edo gutxienez atea irekitzen zaie, baina ez dira finkatzen. Hau da, adibidez, gastuaren finantziazioan bai aipatzen da, oraindik badirudia onartzeko bidean dagoela, udale gehiago ezingo dutela gostatu. Hau da, diru partido horretatik aparte udalak ezingo duela diru gehiago jarri. Eta horrek adibidez, gizarte langile orientatzailearen kasuan gu proposatzen dugula lanpostua finantziatzeko konpromiso hori hartu dezala, integratzaile sozialen figura gastuen justifikaziorako onartzen da, edo onartuko dela dirudi, baina ondoren ikusi beharko da, ematen den finantziazioa horretarako adin ematen duen edo ez, adibidez. Eta hori, gitzen bali madiogu, udalak ezin duela bere aldetikan finantziazioan lagundu, zalantzan jarri dezak. Esan nahi dute, badakit nabardurak direla, baina dekretu baten negoziazioan uste dugu importantea dela, ez? Edo berdin langileen formazioan, aukera berdintasunaren asartzen dela, ere ez da bermatzen, eskatzen den formazio espezifikoa, abar eta bar, ez? Baina, egia da, dala, eztabaida, ez dut esau potoloa, baina bai behintzat termino guztiak kontrolatzea zaila egiten dela. Gu berriro diogu, uste dugu gure oso asumiblea dela. Oinarrizko lanbide heziketa zentro bat daukan herri batentzat oso asumiblea da. Esan ez gaudela eskatzen, Teresak dioen bezala, egin ezin daitezken gauzak edo asumitu ezin daitezken konpromiso batzu dira. Puntu zehatzoiek kubritzeko finantziazio bat ziurtatu dadila, eta hori da ziurtatzen ez dena, ez? Eta ni egia da, Teresa dion aldetikan, mozio alternatiboaren logika da, bat onartzearena eta gurearen kontra bozkatzeko arrazoi edo zea izateena. Pena da, besterik gabe jarrituko dugu, ikusiko dugu zer onartzen den, dekretu horretatik eta ikusiko dugu, doaingo zentroan zer nolako eragina duen edo zer nolako zerbitzu eman izango dugun. Besterik gabe. Nik lehenik edan eskertu Zulueta jaunari bere tono egokia, Teresakin bizkat harritu, porque politika bien queda, kojo, bestakit, etorri bere magazirko aitera oso ondo, baina edukiten sartu naberi matzu sartuko gera, bale? Aipatzen du dokumentu honek gizarteratze figura, eta gizarteratze figuran inguruan. Eta esaten du Jaurlaritzak asumituko duela bere gain figura hori. Beraz, exigimos que se asuma la figura. Primer punto, asumitzen du figura hori. No, si vamos a entrar al fondo, dejarme, por favor, argumentar y entramos a fondo. Entonces, primer punto, laguntza lerroa udalan gastoak finkatzen du. Hay un compromiso para una línea de ayudas de inversiones, inbertsitarako laguntza lerro espezifiko bat, irekitzeko aukera dago. Eta zuzendaritza dagokien zuzendaritzen aztertzen ari dira, eta hori ere jasota dago. Beraz, inbertsi lerroa ere jasota dago. Konbalidazioak. Yo no puedo konbalidazioez arau amankomun bat unilateralki hartu. Konbalidazioak, eta hala esplikatuko dizuet teknikariek, norberak eskatu beharreko elementuak dira. Ez, erakunde batek zuzenan aplikatu beharrekoak. Osea, sartu behar bani badugu gaira, sartzegera. Baina, aipatzen ari gara fondoan edo helburuan ados egon gaitezkela alderdi guztiak, baina badago laia dagoeneko lan bat eginda, bide bat eginda, eta bide hortan sakondu beharko dana. Dirudi gehiago, ekartzen dugula mozio hau, esateko, no, Bildu y Podemos exigen al gobierno vasco, que hombre,
todos exigimos, denak nahi dugu oinarrizko lanbide heziketa ondoainen kontsolidatzea, indartzea eta denbora mantentzea. Denok, faltaria mas. Baina ematen dudala, nolabait desitxuratzea realidade bat, exigitzen ja gauzak dagoeneko ja superatuta daudenak. Beraz, gobernu taldea osatzen dugun bi alderdiok egin dugu udal araudi honek eskatzen duen bezala, aztertu edo ez, eta mozio hau ikusi dugunean, egokiagoa litzatekeela beste formulazioa sartzea, erregistratu dugu mozio bat. Eta Teresa Anderea, iruditzen zait, goizeko 11:30 sartu dugu mozio bat, parrafo bateko mozio bat, irakurtzeko, aztertzeko, desaminatzeko, denborarik ez baldin badaukagu, sentitzen dut. Baina izan dudea, mozioak eta kontramozioak pleno baino 2 minutu lehenago erregistratu diranak. Eta nik uste udalgintza horrela dela. Eta nik uste ez dugu lehinolako borondate txarra ez egin. Eta parrafo bat aztertzeko berriro diot. Gai ez bari magera, eta ez dut itzengo berriro ere politika kojo, bien queda, oso ondo, perfecto. Hala uste bari madugu dela, bale. Baina nik uste aitortu behar degula, dagoeneko exigitzen ari gan gauza horiek, insistituko ez balida bezala, alegia, exigimos que se haga esto. No, ya se está haciendo, ya se ha recogido esto. No todo. Ya sé que Zuleta estará buscando todos esto para rebatirme. Eta habrá cosas que seguramente ez. Horregatik eskatzen dugu osatu dezagun, bete dezagun, kompletatu dezagun. Baina izan gaitezen realistak. Ez da lanbide heziketa, oinarrizko lanbide heziketa gaurko pleno honetan martxan jartzen, denbora badakagu lanean. Eta udalgintzatik goazen ekarpenak egitea modu proaktibo batetan. Ez duen interbeditu behar, ibilbidearena nik esan dut, esan dut hemen ibilbide luze egin dala, tailer okupazionaletik hasi eta gaur egungo egiturar arte, eta oso ibilbide oparoa, eta bere fruituak eman dituna. Nabardu da modaren esan deleno dekretuaren debatea ez dala erreza izaten, eta ulertzeko zurenik gutxiago, baina Imanolek esaten duenean, la figura del integrador social jasotzen da, ez, dekretuan jasotzen dana, edo zirriborra jasotzen da, gazteleraz hori bai, hori da lan egiteko beste modua. Asimismo, se podrán incluir los gastos del personal integrador social. Hau da, lehen esan dudana, se podrán incluir los gastos, baina ez du ziurtatzen, hau da esaten du, gastuak zuritzerako orduan aukera izango da hori ere zuritzeko. Hori eta zuk ere oso ondo ulertzen dezu horretz esan du. Hori da, zuk eukiko dezu diru partida hau eta horren barruan aukera hori izango dezu eta beste gauza bat esatea, bai, figura hori egongo da, ziurtatuko da eta bermatu da. Orduan, esan edut, egiten ditugun interbentzioet, ez bestela etengabeko replikak egiten egon beharko gara. Ez hartuko puntuz punturen zuk esan dezun bezala bilatzen ez hasiko, baina justu esan dezun hori redakzioan jartzen duen hau da, orduan ez dago ziurtatuta. Dago zuriketaren partean aukera edukiko duzu hori sartzeko, bale. Orduan ondoren ikusi beharko dugu finantziazioen arabera udalak zenbateraino ematen dion. Hau da, daukan egitura gehi hori ere sartu behar izango duen, edo ez nondik kendu hori da geratu ditekeen, besterik gabe, eta orain bai udala izan da definitiboa. Matiz bat, nik uste zinegotzi aldunak berak konversazio pribatu batetan edo bintzat adirazi dizuela nola aurkeztu dan konpromesu bat hortarako. Testua jartzen dunaz aparte. Adirazi dizkizue nola batia egitako konpromesu batzuk dagoeneko hartuta daudela eta lantzen nahi diala. Ze testu, ze bertsio puntutan gauden, baina nik uste Mari Jose berak adirazi zizuela eta bera iberemak kudeatzen zuzenean informazio bat izango du. Hortik aurrera ni naiz kudeaketa hortan ariko, baina borondate bat bai egon da azaltzekoa gutxinez puntu horietako bakoitza ze egoeretan dauden. Eta naiz esaten egoera normatiboa, egoera izan daiteke kudeaketa, gestioa, negoziazioa, zeitzeten nahi dian, ze terminotan. Eta hori saiatu da behintzat plazaratzen o elkarra banatzen zuekin. Hortara ni joan. Bueno, interbentziorik gehiago ez balego, gure ustez ja galitu dira interbentzioak eta posizioak mai gainean. Orduan jarriko genuke gaiak bozkatzera, lehenik eta behin, EH Bilduk aurkeztutako mozioa bozkatuko genuke. ¿Vale? Bueno, creemos que ya están más o menos las distintas posiciones explicadas y en ese sentido vamos a someter a votación primeramente la moción de EH Bildu. Aldekoak. Kontrakoak. Bueno,
mozioa ez da onartzen, eta bozkatu dute mozioaren alde, EH Bildu eta Podemos, eta aurka PS eta PNV. Beraz, ez da onartzen. Jarraian jarriko genuke bozkatzera EAJak eta Alderdi Sozialistak aurkeztutako mozioa. Someteríamos a votación la moción presentada por los grupos PNV y Partido Socialista. Aldekoak. Kontrakoak. Bueno, emaitza, mozioaren alde EAJ PNV eta PS, eta arka EH Bildu eta Podemos. Beraz, mozioa onartua geratuko litzateke. Eta ja, azkenengo puntua, galderak, eskaerak eta proposamenak. Bueno, proposamenik ez balego, amaitutzat emango genuke gaurko udal batzarra, dakizuenez, datorren astean aste santua dator, eta alde hortatik, jaia daskazuenok, egun honak izan, eta batez ere, denok dakizuenez, datuak, pandemiari buruz datuak goraka doaz, eta orduan, alde hortatik, behin eta berriz eskatuko nahiko genukeena, izango litzateke arduraz eta zuhurtziaz jokatzeko, oraindik ez dago zehaztuta noraino iritsiko den, orduan alde hortatik batez ere indarrean dauden neurriak errespetatzeko eta arduraz eta zuhurtziak denok jokatzeko. Decíamos que las próximas 2 semanas serán las vacaciones de Semana Santa y en ese sentido, pues las personas que tengan vacaciones les deseamos que las disfruten. Y también comentar, como lo llevamos haciendo en los últimos meses, que y en las últimas semanas, como todos sabéis, los datos están subiendo en Andoain, no solo en Andoain, también en el resto de municipios. Y en ese sentido, pues pedir nuevamente que actuemos con responsabilidad y con prudencia y que sobre todo pues se respeten todas las normas que están actualmente en vigor. Eta besterik gabe, mila esker eta hurrengora arte.